Bueno, ondarroko udaletxik hartu dago erabakixe Ueman sartzeko, udalerri euskaldunen mankomunitatean. Eta hori erabakixe zeuekin danokin konpartuteko antolatu dago aurkitan dixago. Uema 1981an sortu zen, Uema Morun, baina jakin, 80. hamarkadan egon manela lehenengo pauzu, Euskal Herrian euskaraz taldik bultzatute ero pistoi hartzata. Orduan, 14 udaleaz jarri zen, martxan. Bai, mankomunidadi, administrazioi eta udalerri osu euskaraz bizitzeko bitarteko jarreteko asmoaz. Gaur egun, 76 udalek osatzen dabe Uema. Esan berdobe bai, ondar Ueman sartu zela 2000 urtien. Eta ordu pilo bat ekintza eta aurrera pauso egon zen dela euskeri normalizazioen alde bai herrixan eta bai udalien. Baina 2006an zuzenbiden kontrako erabaki bat zanela eta kanpoa atagitxuen. Ordundik ona, herrixak, herritxarrak eta taldik, ekimen asko jorratu lauz duzu ez, ondarru berriro Ueman barrun egoteko. Ikusten zalako, barrun egon dago guazenen egin aurrerako pausuk, atzea pauso bilatzen dagoa zela berriro. Eta gaur zelan ez, pospozigaz, barriro be, Ueman sartu bazelako. Euskirik danon biharra duke, bai herrixana eta bai udalana. Eta gaur hemen batuga euskiri inartu eta normalizazioa bultzateko. Ba, orduan ba, danon hartin, lortuko ez? Lortuko? Lortu nahi, ja. Normalizazioa,
Eta bide horretan pausuk emateko kompromiso hartu leguela. Eta horti dator barriro be, ueman, uemako kide izate. Zamatetak esan esan euskari unaldea, orduan eta indiarra eta bultza dago esan dago gotzago. Bai, euskari berda dut eman beharra, ez da bai udarrana eta patxe, erri txarrona, bai. Ondaru, erri euskaldunera eta gutzat, arroteko moruk gure euskeraz bizia lixatu. Gutzat euskeri gauza naturalera. Jaso ginenetik dakauen altxor bat. Baina pentsa berdolenera, euskeri biziko gara, geure moruko erri euskaldunan babesai ezker dela. Beraz ez da nahiko euskaldunak lixatu. Geure eskubidi inalde, borrokatu eta aldarrikapen hori aurra eno berdolela pentsaren dugu. Beraz, ezkerrik asko ez dabe, apuntza esamaitzen da, bezki bat hartako eta gero nuntxe gora, anima da noi. Artu dozuen, euskaraz bizitzeko hartu dozuen kompromisoaz aurra jarraitzea udala bidelagun izango zuen, baina udalako bidelagun bizatxue. Eta beste baik eskerrik asko. Gure ondaro euskaldume eta gure euskaldume.